Donostialdeko metroaren sarbide hauen diseinua horrela izango da. Proposamen honek irabazi du lehiaketa. Guztira 116 artean eta azken fasean 7 proposamen artean. Markezina koral motako 3 dimentsiotako itsas egitarauan oinarriturik garatuko da. Altzairu erdoi ezinezkoa, aldebietatik berazko lamina finez estalita. Argia atzetik izango du eta gauez itxas sakoneko fauna osatzen duten elementuen antza izateko pentsatuta dago. Horrekin, hiriko bizitzaren eta metroaren lurpeko munduaren arteko lotura izan nahi du. Sarrera honek metroa identifikatzeko eta erabiltzaileak erakartzeko balioko du eta espero dugu laster Donostiaren ikurretako bat izatea. Diseinu irabazle hau, soneta 1989an Oslon sorturiko paisajismo, arkitektura eta interiorismo estudioak egin du.